Kaixo, zer moduz, ongi etorriak eusko ikaskuntza sailera. Aurreko astean, gizontasuna izan genuen izpide aste honetako, solasaldiaren gaia berriz oso ezberdina. Euskara izango baita gaur protagonista. Gure hizkuntza maiz izaten da hamaika solasaldi eta tertulietako kidea, baina gaur artean duguna zabalera begiratzen nahi du. Diagnostikorik akaso ez gara horren ambiziosoak, baina pulsio hartu nahi dugu gure hizkuntzaren osasunari. Hori bai, munduan. Eta guztiak jartzegunean, jakingo duzu ospakizuna delako. Abenduaren 3an, Xabierko Frantziskoren egunean, osatuko da aurten ere Euskaren nazioarteko eguna. Joan den hamarkadan Euskal Premiak eta Eusko Jaurlaritzak ofizialtasuna eman zioten egunaren erroak Eusko ikaskuntzaren baitan daude. Erakundenek antolatuta ospatu baitzen 1998an lehen biziko Euskararen eguna. Baina hauek biharko kontuak dira. Bagoaz orain, gaurko gaia sakonago aztertzera. Dimatikaren esku. Hemeretzigarren mendetik aurrera, euskaldun askok emigratzea deliberatu zuten Euskal Herriko egoera sozioekonomikoak eraginda. Urteak aurrera joan ala, gehientsuenak atzerrian errotu baziren ere, askok euren jatorriari eutsi nahi izan zioten mundu zabaleko hainbat hiritan euskal etxeak sortuz, jatorri berekoen arteko ohiturak eta harremanak mantendu eta sendotzeko. Bestalde, mundu zabalean handitu eginda azken urteotan euskararen ganako jakinminea. Horren ildora, gero eta gehiago dira euskara eta euskal gaiak lantzeko interesa erakutsi duten unibertsitateak eta ikastegiak. Gaur egun, oztopoak oztopo, euskara munduan zehar indarrez barreiatu dela esatea zilegi da. Eta orkestanekin hasiko gara lehen abizin, oski, ezkerretik eskubira, Jose Mari Belez Benagizabal, Eusko Ikaskuntzaren gerentea. Ongi etorria. Hola, kexo. Eskerrik asko eta bestetik Jose Francisco Zinkunegi, abekoa, helduen alfabetatze eta euskalduntzerako erakundeko kidea, eta euskara munduan programaren arduraduna. Ongi etorria. Ondo zonoketa? Bai, oso da. Kargoa luzpetxoa da. Bueno, estabilizazko, Bai, eta tarteka hauekin, nahazteko modua badago behintzat. Jonek, Jon Martizak orentziakan esan du, orkezpenean, oztopoak oztopo euskara munduan zehar barreiatu dela. Ondo esan du, ez da? Bueno, nik uste beti egon dela ez, munduan zehar euskara ikasteko, zure esan ditzen bezala, dosarrean esan ditzen bezala, jende asko atera garritzen du Euskal Herritik kanpora, eta nik uste bereiekin erabantzutela euskara eta euskara zabaltzeko gogoa. Gero hor kontua da, belaunaldi berriei igorte prozesu horretan askotan galdu egin dela, ezta? Garrantzia handiagoa eman diote sarritan xede den herri horretako hizkuntza ikastea edo hizkuntza Ipar-Ameriketara joan bat ziren txinalarekin ingeles on bat ikastea lehenetzi zuten etxean euskara transmititzea baino. Baina, bueno, geroko belaunaldiak eta ondorioak hor sortu badute horrelako nolabait hizkuntza, jatorria nondi datozen eta hor galdera egin hasten direnean hizkuntza ikasteko grina hori, eta, gaur egun jende askari da bai munduan zehar euskara ikasten, arlo desberdinetan ez, bai euskalekitan, bai zuzena unibertsitatean hartzen urte hauetan, zertatzen ari da, eta egia da zabaltzen ari den kontu badala. Bueno, euskaldunekin batera joan da hizkuntza. Hori berri dago. Eta euskaldunekin joan da ere sentimentua. Eta nolabait sentimentu horretan azteko eta sentimentu horri eusteko borondatea. Ditut izana da edozinek galtzen duen azkenengo balioa. Ez dakit ere galtzen ote duen betiko. Orduan iketxita joaten da jenerean ama hizkuntza norberarekin. Eta noski, lehen aipatu den bezala, hemendik joan dagook beraiekin miseria askotan eta pobrezia edo eta gerra batetik edo liskar batetik edo gatazka batetik alde egiteko beharrez gain beraiekin batera eman dute zuten bakarra, eta zen hizkuntza. Orduan normala da, bai Ameriketan, bai zen Amerikako Ego Amerikan, eta
munduko beste edozein izkinetan euskalduna horren zera, artean edo bitartean, beti berarekin hizkuntza egon da. Hor badago, zera, ez da, entxe betan gogoratu dut, horako anekdota bat, esaten duena Plazido musika, zera, bere iztegia, sorteko, etorri zitzaion ideia, izan zen ideia, beren eziko, gogoa piztu zitzaion hain zuzen, berak Kersonago Kolombiako oianean zegoela, aurkitu zuenean argia, uste dut, argia aldizkariaren ale baten saltxitxoa, eta badirudi ara eramanda izan zen Santa Cruz apaitzak eramanda. Horrek esan edo, Santa Cruzek amendik eraman zuela, ez eraman behar izan zuena, edo eraman ahal izan zuena, baina baita eraman zuela, kristera eta berarekin bere izaerarekin ezagita zegoen, sentimendu. Nik horrek egiteko nuke, zera ez, bueno, bai, euskaldunak eman dute izana, eta izan horren, bueno, arbat edo, bueno, bizarrezko askotan hizkuntza. Eta, bueno, joan ziren haiek, euskaraz egiten eta gainera euskaldunak bildu egiten ziren, eta abarrezta. Baina, gero, egia esan, benetan urte zehar, eta hor saiakerak egon diren, eta, bueno, askotan, euskarazko klaseak aspaldikoak dira atzarrian, euskalduntzar batek azeukan baliabidekin, erakusten zuen, zinelako metodologiari gabe, altzuen egiten zuen, eta. Baina hor, euskaletzetan urtetan eta hizkuntza baina gehiago mantendu direnak izan dira, dantza, musa, eta horrelako oiturak, baina hizkuntza galdu egin zuten. Eta egia da, euskaldun horiek gizarte horietan, batetikan, bueno, lehendakariak jarretan esan duen bezala, euskaldunak gidoiatiko euskaldunak ez, euskal argentinarrak, euskal amerikarrak, euskal ezakitzar, ez bezik gidoia duten euskaldun hauek alde batetik argentinarrak direla, baina gero gizarte horretan aldi berean beren euskalduntasuna aldarrikatzeko kurrak edo behar dutela eta orduan horregatik ematen duten garrantzia ni urrutia naiz, baina 8. belaunaldiko urrutia, guk ez dugu inoiz esaten ni zinkune egin naiz 8. belaunaldikoa, ni eren Euskal Herrian bizi naiz, euskaldura naiz, eta aldarrikatu beharrik naiz, eta txiki, baina han bai, behar dute aldarrikatu hori eta abizenarekin bezala, dantzarekin, baina hizkuntza ez da, askotan hizkuntzak ez du hor biziraun izan zera prozesu gor. Orduan, nik hemen azpimarratu nahi nuke, gaur egun euskara munduan programa edo deitzen digun horren jatorria Argentinan azizala, Argentinan euskara zala horren aurrekoa, euskara munduan izan baino lehen Argentinan euskara izan zela, eta Argentinan euskaraz gazteen proiektu edo gazteen asmo bat izan zela, eta gazteak izan zirela, euskara ez zekiten gazteak, bere aitona monari edo entzunda, aitona mona edo larraitona zen Argentinara jantzena, hizkuntza galdua zuten eta gazteengandik sortu zala euskara berreskuratzeko ikasteko edo euskaletxeetan nolabait euskararen presentzia bermatzeko nahi hori, ez? Eta orduan uste benetan hori oso importante izan dela honetan, jende gaztea eta benetan ahalegin handia eta lan handia egin dutela hori han 10.000 kilometrotara hizkuntza berreskuratzen edo ikasten. Tira, euskara munduan programa epatu duzu egin bertan, zeintzuk dira honen erroak edo nola sortu zen? Esan dizudan, lehentzetan bezala, benetan, sorrera, 89 izan zen proiektu honen, edo programanen hasiera, nahiko anekdotikoa izan daiteke, ezta? Orduan, momentartean lehendakaria zen Ardantza zen lehendakaria, eta berak Argentinara egindako bidai baten, euskal bat egindako bidai batean, gazte talde bat hurbildu zitzaion eta eskatu zienberari, egin zuen eskari izan zen, han Argentinan euskara ikasteko baliabideak eskaintzea edo erraztea edo bideratzea edo euskara ikasteko aukera garatzea Argentina eta berak etorri zenen mezu hori, kultura zailari horretara pasatzio mezua. Eta, barnetegi bat eratu zen, makatxinen, pampa erdian, basamortuan, iruila bateko barnetegi bat eratu zen, 89an, eta 17 ikasle, irakasle izango zirenak edo,
Aha. hartu zuten parte. Eta, bueno, horri kanbotari kontua, baizik eta hurrengo urtean ere jarretzeko prest zeuden, gero, gainera, marnetegi egindako amazazio hauek, bagoitza bere herrira bueltatu zenean, 2000 horietan ikasi zutena, beren euskaletan irakatzen hasi ziren. Horren ejertzitu irakatzailea, bere alakoa izan zen, eta maila kaskar horrekin, eta irakaskuntzako inolako irizpiderik eta eduki gabe, ikusi zuten edo jaso zutena, zabaltzen hasi ziren, eta horrek, eta jarraitzeko borondatea azaldu zuten, eta horrek ja, eskatu zuen nolabait ere hor diseinatu behar zela, nolabaiteko plan bat eta helburu jatun bat egin, eta duen helburuak, hor hiru zutabe nagusi edo ditu plan horrek, eta batetikan trebakuntza, irakasleak trebatu herrialde bakoitzak izagelegiak bertan izan ditzan, askotan gertatu da, Venezuelan esate baterako, euskaletzen euskarazko klaseak egon dira, euskalduntzar bat Venezuelan egon da bitartean, da lokalizatu dauki duten bitartean, igual jesuita bat, edo empresario bat, dama dalakoa, ez da? Baina gero hori Euskal Herria itzuli denean jarduera bat zandera gelditu da. Eta orduan beti menpekotasun hori izan dute, ez da? Orduan hor oso garrantzizko pasatzen genuen giza baliabideak garatu behar zela bertan eta bertarako, ez baterik. Eta gero bestea, kontutan izan da, irakasle profesionalak ez direla, eta borondatez bat direla, eta ikas material egokiak eta erabiltzarrazak behar zituztela beraieko jarrerarien gauzatu alizateko. Eta hirugarren da gero, jaurlaritzak hori deialdien bidez, eta bai kultura deialde eta lehendakaritzako deialdien bidez, diruz laguntzen dela jarduera. Baina, diruz laguntzen da, baina diruz lagunduko ez balitza ere dijo behar da, herrialde bakoitzak autonomia izan dezan, jarduera hori eta egon gure baitan, ez dut bereko bereiek, zentzatela baliabideak horrekin aurrera egiteko gertatzen dena gertatzen dela. Modelo bat garatu zen beraz Argentinan. Bai, modelo bat garatu zen, helburu bat markatu ziren, bide bat proposatu zen, eta hori ibilian doitzen joan gara, eta egia esan gero 2000 urtetik aurrera esan dezakegu beste herrialdetara zabaltzen hasi zala. Hego Amerikako beste herrialdetara Uruguai eta Txilera nagusiki ez. Eta 2003an Gasteizen mundu mailako biltzarra, kongresua, Euskal Kongresua, hori laboratorio izaten da, horren Gasteizen ospatu zenean hori klabea izan zen 2003-2007 plana aurkezteko eta beste herrialdetara zabaltzeko, eta gaur egun asko eta asko dira, Afrika txinduta kontinente guztietan aurkitu daitekela punteren bat euskara ikasteko. Egiten ari gara Kongreso Mundial de Kolektibidades Vascas delakoaren inguruan, bertan Miren Azkaratek helburu batzuk markatu zituen, eta baita ere bat 2003-2007 horrein txesan duzun moduan. Eta nortea da, 2007? Bai, orduan, momentu hartan, Miren Azkarate, hori kultura zailburuak, aurkeztuzun, kongresua etorri aurretik, horra etorriko diren Euskal Etxe eta Federakuntza desberdinek nolabaiteko beren, eskuartzen dituzten proiektuen balorazioak eta eskariak luzatzen dituzte zerari jaurlaritzari eta orduan, Euskarari dagokiona aztertu genuen, zertan jendearen eskariak edo non dituzten helburu edo plantatzen zituzten, eta 2003-2007 plana diseinatu genuen eta helburuak hor bizarrean aurkeztu zuen. Batetikan hor, irakasleen trebakuntzari zegokionez, ordura arte generaman trebakuntza plana guztiz aldatu zen. Eta teknologia berriez, baliatzen hasi ginen, egia zen teknologikoki ere, zelako egoera dira, 80an geneukana, edo 2002an geneukana. Eta orduan teknologia berriek beste trebakuntza prozesu bat egiteko aukera mantziguten. Eta orduan, egin genuen izan zen, 40 irakaslek osatutako talde virtual bat sortu, ikasleak Argentinarrak dira kasuntan, Argentinarrak ziren, 40ak, eta Euskal Herritiko jatzen ziren. Eta gaur egun, esan dezakegu, maila horretan, planteatu genuen helburua, 2007an aurre ikusten genuen helburua, irakasle hori lortzezaketen maila, gero irakasle izateko, dagoeneko bete dela eta pasa dela. Orduan, mailari dagokionez, zure aurrikusten guztiak gainditu dituen. Ez oso motivazioa ere horra batzean ez da, baina oso zera arrakaztasua izan zela. Eta gero bestea izan zen, beste agindu edo beste zera bat, berak egin zuena izan zen, materialak
ez materialak, internet bidez euskara ikasteko materialak hizkuntza desberdinetan garatzea. Osea, orduan, Euskal Herrirako egiten ditugu material guztiak euskara gaztelera dauzkagu. Gaztelera hartzen dugu bitarteko hizkuntza bezala. Baina, gara, horrek sortu batuetan ezin da aplikatu, Parisen ezin da aplikatu, eta bar, eta orduan, bai, berak, plantatu genuela, hizkuntza behikalarra inglesa eta frantzesa erabiliz, materialia garatzea. Eta zabaltzea. Orduan, mapa horretan, orduan, aurriko zerenen mapa hori eta zabalkunde hori guztia, ja egina dago. Euskara ikasteko proiektu informatikoa daukagu euskara gaztelera, euskara frantzesez, euskara inglesez, eta gaur egun, Australian ere aurkitu daiteke euskara ingleseko bertzera zinen, eta konzilien esate baterako, baina Montrealen ere badaukate euskara frantzesikoa. Orduan, batetikan, trebakuntatzeko, baina bestalde batetikan baita ere balia bidez zabalkunde edo horre aurritu zegoen mapa hori dagoeneko gauzatu da. Materialak, metodologiari dagokionez, oso lan desberdina egiten dugu Euskal Herriko irakasleak edo Azkarriko irakasleekin. Euskal Herriko irakasleak hemen alegin handia egin da irakaslegoa profesionalizatzen, eta orduan, horretan editatzen horretan aritzen da, nazioartean aritzen da horrela planteatu, profesionalak, bere bizimo bere lana dituzte, bere disponibilidadea ere, aldupena egiten dute, herrialde guztietan zera diferentea dira, eta bere Ipar Ameriketa eta Ego Ameriketa. Orduan, lekuan lekuko berezitasunei nolabait ere erreparatzen diego. Batetik, beraiek hemengo edozein euskaltegik, euskaletzea, jaurlaritzaren euskaletzen erregistroan onartu baldin badago, hemengo edozein euskaltegik daukan baliabide berberak eskuratu ditzake. Guk abetik egiten dugu material guztia eta hor sortzen antzera guztia, hemengo euskaltegietara banatzen den bezala superrimetetik banatzen da euskaletxetara. Orduan, hori batetik baino, gero, egia da, material espezifikoak egiten ditugula. Guk hemen egiten dugu materiala hemengo hartzailentzako da, eta, hartzaile tipologia hori izan dezagun kontuan hartuta, eta gainera material horrek aizu egiten dio Euskal Herriari eta Euskal Herriko egoerari. Benito Lertxundi, hemengo ikasle guztientzat izan daiteke ezagunak, eta erabili duzko Benito Lertxundi, baina Benito Lertxundi, igual Sydney planteatzen baldin baduzu, edo Ipar Ameriketan planteatzen baldin baduzu, euskara hizkuntza ikasteko, baina alegin handia egin behar duzu, orden Benito Lertxundi azaltzen, eta orduan horrek pixkat helburu galdu egiten dira. Horren egiten duguna da, askotan, materialak egokitu bertako errealitatea Ego Ameriketan, Maradona erabili beharko dugu, eta Ipar Ameriketan, Schwarzenegger erabiliko dugu, eta baina bentsat lekura o testingurura egokitu material hori. Eta gero aplikatzeko orduan, egin nolabaitiko manual bat. Hemengo irakasle beste bagazle bat, beste bakontza bat daukate, baina hongei manual bat egin behar izaten zaila askotan, eta hau intzatu orain, ondoren egin zatu hau. Euskal Herriko ikasle eta Atzerriko ikasleen arteko formatu beraz ez da berdina. Ez da berdina tipologiatik, azita. Lehenengo jarriko nuke motivazioa, eta Euskal Herriko ikasleen artean ere, Euskal ikasteko motivazio oso zabaletzen daiteke, askotan instrumentala, igual gehiegitan instrumentala, holan ere delako, administrazio publikoaren egin delako eta bat, baina motivazio hori atzarrian ez da existitzen. Atzarrian helburua, Euskal ikasteko helburua ez da instrumentala, ez dute horretarako behar, nagusiki helburua sentimentala da. Sentimentala, eta hor badute nolabaitiko, motivazioa, izan da motivazioerik indartzenarki afektiboa direla, ezta? Eta, Eta ekonomiko. Azokan, harrigarria da, eta hemen, ikasle batek, ezagizten bat ordu pasate, gaitzundu batera eta oso imposiblea dela egateratzen, eta barrako kontuak entzuten dira, eta gero, harrikeiten zea, Argentinar batek 10.000 kilometrotara, eta ezakitu han ikasita, eta gero honet horreita 2 hilabeteko barnetegia egin, eta egatera duela, eta orduan, izabidazte aldea. Eta testiguru arrotzu horretan. Badira. Ekonomiko esan dudanean, ez dute, oskarrik esan, izan ere, badira gero eta gehiago, zorionez, kanpotarrak. Zaten ari da Argentina, Argentinako biztanleen uneko 15 gutxi gora bera, da euskal jatorrikua. Uneko 15, hori hasi. 15, egiten da, hori porcentaje importantea dela. Eta euskaletzen erdia, baina gehiago Argentinan dago. Munduko euskaletzen guztien erdia, 80. Pebak, laro elkartak
horrek suposatzen duen izarekin, importantzia eta garrantziarekin. Gero eta gehiago dira, zorionez, oinarri ekonomikoa erabiliz gugana jotzen duten Euskal Argentinarrak. Eta hori ona da, izan ere, nahiz eta han egon, aurkitzen dutelako beraiek euskararekin egin duten inbertsioa, nolabait zentzua duela, hemen utzi ezekan bezala. Zer esanik ez, sentimentala da, nik esan dute nortasunari eutxi alizateko beste baliabide bat, da, eta horri eusten diote gehienok, edo horretik mugitzen dira gehienok, baina gero eta gehiago da, esate baterako guk euskozaren ditugun euskarazko bi komunitate, batean, zuzen, horietako euskaletxe bateko euskararen irakaslea da, eta persona horrek, ja nolabait, logika aurkitu dio bere lanari, logika ekonomikoa. Sentimentua da, hala ere, baina bestelako motivaziorik ere bada beraz. Bai, badira, esate baterako, lehen esan bezala, eta bueno, honek, nindotik ez da, momentu honetan, esate baterako, Uruguain, Montevideo, badugu hitzarmen bat, Universidad de la Republikarekin, bizan zan lehenengo universitatea, gaina lehenengo hitzarmena, egin zana, Euskal orain, aro honetan, ez da, Universidad de la República, izan lehenengo 2003ko udazkenean, zailburuak, zinatu zuen horrakorri bat universitatearekin, eta hor, gaur irakasleari direnak, Uruguaitarra dira, binezko horiek, eta egadunak dira biak, eta gainera ez dira Euskal Jatorrizkoak, hauek, eta anekdota moduan kontatuko dut, hauek asistiren zera, dantza ikasten, eskolan euskal dantza, baina eskolenak izan gabe, dantzan da gerturatu ziren, gero euskara pasatu ziren, gero Argentina euskal programa sartu ziren, euskal dute prozesua bukatu zirenan, eta horretzen barnetik egin zuten, atera zuten, eta gero han bertako unibertsitateak eskatzen perfila betetzen zuten, eta bereiek dira unibertsitatean irakasle direnak, eta bentan aipagarria dela uste da, hori hori bide egin dute horrekin. Baina hori bezala, Argentinan ere badira kasuak, Euskal bezala, euskal kulturarekin zera kolaboratzen dutenak, kazetari moduan, edo mintzalaguna eta horrelako sareak kudeatzen, eta badira ogibide egin dutenak. Eta, guk ere, zeratikan, abetik edo kultura zailetik, beti bultzatu izan dugu baita ere euskal etxetan irakasle aritzen den edo irakasle aritzeko prez dagoen eta hor bere bizitza, bere denboraren inbertsioak egiten duena trebatzen, zute baterako ordaindua izan behar duela eta soldata bat ordaindu behar zaiola. Eta borondatezko jarduera hauek gero askotan borondatearen baitan eko kiliko dautatzen direla. Eta, lan egiten duenari borondatea bai, baina ordaintzeko edo ateratzeko aukera baldin badokala horrekin, beti hori bultzatzen dugu, eta gaur egun euskal etxetako euskal irakasle gehienek, herrialde gehienetan, kobratu egiten dute, eta zegoenagatik. Aipatu da, estatu batuetako kasua, eta nik uste dut eskola bentsate nik jakinen nuke, izan ere goizeko kasua diferentea da, goizen aurre eskola bat ipini dute, eta eskola aurrea edo egiten da euskera, erreglatua, eskuntzera erreglatu eta horregatik galdetzen dut. Goizeko kasua bentan ez dut aipagarria dela. Goizen gainera, nik esango nuke, estatu batuetan, nahiz eta hori guztia euskaren irakaskuntza, eta nabo da, Ipar Ameriketako euskal klubak, ditzen dian, euskal klubak ditzen dituen federazioa, nabotik bideratzen den arren, eta nabo koordinatzen den arren, Ipar Ameriketako euskaren irakaskuntza dira zera guztia, boize, dago nabo eta boize. Boize, izaera propioa du, ezta? Eta boizen, batetikan, dago Euskal Museoa, Euskarazko eskolak ematen dira helduentzako,
Baino, benetan, bitxi eta aipagarria da bertako ikastela. Eta bertako ikastela gira badara mazta, zera magoz, amaztu bat urte edo... Laro eta mazortzea. Larabika emezortzi, bueno, pero ba, hor. Larabika emezortzian, bueno, ez da ez zortzi urte. Zortzi urte. Bueno, nago txusten entera, eta bataz beste hogeita bost bat underekin aritzen dira. Eskola aurrea mazen dute bereiek, eta oso bitxia, nitare bat aldiz egona izan, eta, bueno, irakaskuntza guztia. Bueno, irakasleak, normalian Euskal Herritik aritzen dira. Euskal Herritik, eta hemengo ikasteletako zera handerenak edo dia. Eta hau dena egiten dute euskara. Hemengo ezin ikastelatan bezala, kantak ikasten dituzte, jolasak ikasten dituzte, zenbat ikasten dituzte, eta egia programa hori gero hor ikastelan egin arren, gero Ipar Ameriketan ikas prozesuan jarraitu egiten dute. Eta alternatiba izan jarraitu onartu da dago. Eta gainera, badute hor parte bat, eskola aurre egiten dutenean, eta batzuk Ipar Ameriketako eskoletan txertatu arren, gero, Ipar Ameriketan bertako ezkuntzara bat egiten arren, parte batean bietara jotzen dutenak. Osea, goizez ikastola eta atzalean den eskoletara. Hor transizio zera bat ere batzutan egiten dute. Jan sartzen direnen ez haltzeko ikastolarekin kontaktua. Baina, nik uste goizekoa oso integrala dala dana, ez bakarrik ikastolarena, gero hori lotuta dago, gero dantzarekin eragotzen dituzte, dantzan gurasoak ere implikatzen dian, ez da unea dantzarekin bezala gurasoak musika jotzen dute zuzenean, eta orduan dantza ikasten ikustea, benetan bitxia da, ez da? Eta, baino, horrez gain, iaz, 2005ko uztailean, bosturtero boizek jaialdia egiten du, bosturterokoa da, 0 eta 5 bukatzen diren urtetan, 1000 lagun biltzen dira bertan, ez bakarrik estatu batetakoak, eta mundu osokoak izango nuke, eta iaz, hori aprobetxatuz, boizeko estegi unibertsiterekin ikarmeratzen duten bertan ere, boizen, lengua y kultura vasca edo, eusko ikaskuntzak edo zera rennokoaren antzeko bat egite, baina boize, ez da gauza dela rennokoa eta boizekoa, ez? Eta berron ikasletik gora dauzkate, ez medizut unibertsitatean, hori ere nire aipagarria dala, ez? Unibertsitateko zako ikasleekin eta, ez nire gauza berria dala, Uruguaikoak azikiren izan ziren lehenengoak, Zenen ikarmena, eta baino, lehenengo zozen 2008an ziren modu arautuan. Lehenik horrekin ez dut nahi, batxate baterako Salamanca Unibertsitateak, eskaintzen ditu euskarazko klaseak, urte asko daran euskarazko klaseak eskaintzen, baino ez dauka jaurlaritzarekin ere hitzarmen bat hori egiteko askotan, gertatzen da unibertsitateak edo fakultate desberdinek beraien artean egiten dituztela, irakasle trukaketa edo horlako hitzarmenak, eta orduan, Moskun, irakasle bat dago euskara ematen duena, horlako trukaketa baten bidezun da bakara, euskara dakit, horren euskara eskentu, ikaslea dauzka eta euskara ematen du Moskun. Baina, guk ez daukagu izarmeni momentu da Moskuko unibertsitatearekin. Horretan hori, eta hor, gauza bitxia gertatu da unibertsitateetan, eta guretzaren ikusten nahi, garaiak aldatu direla, emigrazioa diferentea dela, euskal etxo funtzioak ere aldatzen ari direla, ez dala orain mende bat ezate baterako esan galtzake euskal etxea zala familia, psikologoa, bilgune, eta zera, hemendik apotetan bakar bat, han, Ipar Ameriketan Arzai, edo Argentinan Pampan behiekin, komunikazioak ere ziren gaur egun daudenak, eta orduan berak Euskal Herriaren zera txokoa edo partzela Euskal izan aurkitzen zuen, eta ezagunak ere hizkuntza eta, antzun bere dira. Gaur egun hori aldatu da, gaur egun komunikazioa gaude, telefonoa, e-maila dela, egazkina merkatu dira, orduan Euskal Etxen izaera ere asko aldatu da, eta gero, etorkinen zera joan etorria ez da horren mende batekoa. Eta asko dut, handik hona etortzen da jende asko emendik ara baino gehiago. Orduan, euskal kolektibidadetik, euskal kizataldetik ateratzaren premia eta mundura zabaltzaren premia ere ikusten da. Eta horretarako
nik uste dut unibertsitatek plataforma edo arlo ezin hobea direla hor, bueno, euskal kulturaren bueno, txartatzeko bertan, eta kuriosoa, eta da ez nahi nuena, izan dela, gehiengoa unibertsitatera zendan ikasle gehienak ez direla euskal jatorrizkoak. Asko direla, bueno, Euskal Herria, kuriosia da dutenak, edo baina ez direla euskal jatorrizkoak. Baina, zite baterako, orain bi urte, eta hori ikusita, Txilen, mundu enten zute baterako, kultura zailak Txileko lau unibertsitaterekin du hitzarmena sinatua, eta bi Santiagon eta bi Valparaizon, bata katolikoa, bueno, privatua, eta bestea publikoa. Guretzat, sorpresa handia izan zen, honek izan zuen erantzuna, izan zuen ikasle kopura urte, eta orduan bigarren urtean, esate baterako Txileko unibertsitatean, 125 ikasle edo matrikulatu ziren, datuak, baina matrikulatu ziren lehenengo semestrean, ikaragarrizko erantzuna izan zuen. Eta orduan begiratu genuen, aurra azterketa bat egin genuen, eta kasu horretan, 184a etzen euskal jatorrizko artekotan parrikoseiko euskal komunitatearekin, eta 116ak, bai nola beto, modu batean edo bertan, batzun zarritusea eta bueno, oso sorpresa, ez zion, espero que zen asko zere mugatu gai izango zala, baina. Gero alde handia dago, unibertsitatean, non kokatzen den, zera, fakultatetan, zein daukan akcesoa, ze balie kurrikular ematen zaion, batzutan borendatez bada, bestetan kreditak ematen dizkiete, beste batzutan formazioan generalen dago, beste batzutan fakultate batetan dago, orduan horrek asko eragin handia du, pero ikas modulo joan martenean, Titulazioa erdi ezkera posible da kanpoan. Ega ezoterako. bai, bueno, hor, ez ega bakarrik, osea, bueno, badazat, egaz gain, gaur egon hemen Euskal Herrian baditugu beste mailak egiaztatuko aukera badugu, mailak eta frogak egiten ditugu, eta hor urteroko deialdi bidez arautzen da hori ezta, eta hor zerrikitu bat irekita dago, eta ez jasotan nazio artean Euskal Ikartzen ari den edo nort duela Euskal Herrian ikasleek duten eskubidea darberak, ezta. Kontua da, orain arte, ega azterketara esate baterako nazioartetikan etorri direla, eta azterketara badirela ega azterketa atera dutenak, baino hona etorri dira eta emingo deialdietan hartu dute parte. Hori, hori eskubidea osa dute, eta emingo edo zinikazio bezalaxe, baina baita ere badute aukera, eta horrela jasota dago deialdian gauzatu ez baldin badugu ere, bakoitzak bere lekuan azterketa egin alizatuko aukera. Gertatzen da, orain arte, ez dugula eskaririk izan, egalmen kasuan, eta mailaketa egiaztatzeko probekin, behin genuen horlako zera bat Argentinan, eta ordenenten dituzu zogaitxiak eman hemendik, aplikatzen da, ezatzen dira ona, zuzentzen dira, baina han egin maila egiaztatzeko proba bat. Baina, bueno, eskariaren arabera urtero hori deialdian jasotzeko aukera hori badako, ez izaten da, eskubideari badutela. Zenbat izango lirateke motetan zera, holan irakasle gorputza edo nolabait estaldea edo laukia edo egingo luke. Zenbat zentu, ari da. Euskara irakasten. Bueno, buruz esango dizut hori, Euskaletzen zera da bera, bueno, ez da baterako irakaslekin gertatu zeguna da, momentu honetan, Argentinako kasuan, Laurogeita behatzea zizenetik gaurra eta azkeneko berrogeia bezontutan alzita, 2003an remoto edo urrutetik zerbatzen edik garen hori kontutan izan da, laurogei bat irakasle trebatu ditugu Argentinarako. Gertatzen da, hor, 2000 bateko, bueno, irakasle bat dituzu, gazteak dira, eta gero bizitzak gora beran behar izan dira, bat ezkonde egin dela, orain ez dira horlapak izan dira, baina gutxienekoak dira, era horretako fugak edo, era horretako desagertzeak. Hor, era un dia izan genuen 2000 bateko Argentinako sozialdi latzura, latzarren ondorioz Argentinatik jendea asko ateratzen, gazte asko ateratzen, eta besteak beste Argentinan euskaratzen bidez trebatu egin duen gazteak, eta horiek euskal herria zapizkitan euskaratzen egiten, eta hemen orduan, momentu honetan Argentinan lan egiteko moduan edo bertan,
berrogeita hamar bat ere izango genituzke. Baina, Argentinan bezala, Uruguain ere baditugu bost, sei, sei, Chilen, Santiago, hiru eta Valparaíso bezala lau, Sao Paulo bi, Ipar Ameriketan, Ipar Ameriketan izango dira, magos bat irakatze, kontua da, Ipar Ameriketan ere, Euskal Klubak 25 bat direla, zela Argentinako kultura, Argentinan dira, Montrealen beste bi, eta gero, kontu dena izan Estaduan, Madrid eta Barcelona, eta ikusten jarduera zendua dituzte eta irakatze talde deportiboa, eta gainera, Madrid eta Barcelonako kasuan esan dezatu bertako irakasleak Euskal Herriko irakasleen antzeko profila dutela, profesionaltasunari dagokionez. Eta, eta maila eta kalitateari dagokionez, maila guztiak eskaintzen dira, Madrilen eta Barcelonan. Eta gero, Europan, Parisen, Bordelen, London, Roma, Llegatuko da, baina, Bertan izan zara, azterken alegia eta zure begiakin ikusi duzu, eta megarekin entzun, ez nolako esperientzia. Zeinen, Ikastalde hauena. denetakoak daude, baina ez dut Euskal Etxetako jarduera esate baterako, denetakoa dago. Batetik, esan izan gazteen esko dagoela lekuetan, eta Euskara munduan nik esango dute, gazte kudeatzen duten, gazte liberatzen duten proiektu bat. Dala, naiz eta gero gazte hauek Euskal Etxetako zuzeneta batzordeen menpe egon, azkenean eragileak gazteari da. Gero taldeak, ikusten baldin dituzu, oso anitza dira, ez? Euskara talde batean aurkitu dezakezu 15 urtetikan 80 urtera bitarteko espektroa, ez talde berean, ez? Eta, claro, segun eta zein Euskal Etxetan, herri txikiti batekoa baldin bada, daukate aukera maila bereki du talde sortzeko, orduan talde berea zuten dira. Eta zergatik, batek Euskal Herria gozatze lako besteak, aitzonaren berriz lako beste batek, ez duelako izan bere bizitzan ikasteko aukeratik, eta honen jubilatu denean, bere buruari zordiolako eta hori ikasten duelako. Gero zer ikasi eta zer eman? Askotan Euskara ematen da, baina beste askotan Euskara folklorerekin ikusten hasten da. Beste zenbaitetan, unibertsitatetan, zera taldeetan esate baterako, batzutan hizkuntza konparatzea da helburu. Beste batzutan hizkuntza landu eta hizkuntzarekin batera ahozko literatura. Unibertsitate bakoitzaren mundu bada, eta ikasketa programa guztiak ere diferentzia dira, ez? Baina oso nik ikusten dudana da munduan zehar Euskal Etxetara gerturatzen den jende Euskara ikastera benetan jartzen dion dedikatzea eta grina ikaragarria dela. Eta hemen burutik pasako elitzaizkiguken gauzak egiteko gai direla. Eta nik ezagutzen ditut kasuak pertsona irakasle bat esaten daukataren buruan. Eta hilean behin honek 1000 kilometroko bidea egiten du mintza saio bat edo kudeatzeko. Hemen ez dago Euskal Herrian irakaslerik, hilean behin Jadiza jongo litzakenik labordeko klase bat ematera. Eta autobusez, Eta Argentinan hori 18 orduko bidei bat ikoneteke. Eta hilabetera egiten du. Edo beste bat aztero joten da, irundik Burgosa bezala klasek ematera aztero. Horiek hemen gure buruan ez dira. Pedea, beste parametro bat funtzionatzen dute. Baina benetan miresgarria da, eta hemendikan askotan nik askotan entzun dut, hori oso folklorea da, eta oso folklorikoa dira, industria folklorea, baina hori bertan benetan bizki duena, folklorea baino gehiago dela, eta benetan indarra, borondatea, ahalegina, eta opor asko eta asko horretara dituzten ere. Jose Mari, gai hau ona ekarri dugu, egun hortan, nazioarteko egun aspatzen delako bertan, ez? Eta nola zitu zen? Espatzera etorri gara, bai. Euskararen egunaren ideia aspaldikoa da. 1948an sortzen. Eta ordudanik zenbait hiritan, munduko zenbait hiritan eta ospatu dira.
Xabier kantu euskalduna zen, Japoian txilakoa, zen momentuan euskera arraro bat hitz egiten ari zela diote berarekin zeudenek, eta bueno, ikaskuntzak eta hori onartu zuenean hau egitea, hau zera ospatzea, aukeratu zuen egun hori. Ordudanik 11 gota eman dituen munduak eta oin badirudi indarrin berriz ari garela. Nik uste dut gure kasuan bintzatu, ikaskuntzaren kasuan ugarbi daukagu teknologia berriekin lan ikaragarri dutekela, komentatu duen bezala aldiz, eta igaz ekin genion, ikaskuntzak duen, interneten duen indarrarekin eta almenekin, honi ospakizunen nola betiko eite zera ematen, igaz lortu denuen oiartzun politia, izan ere asmoa da bakarrik, euskara badela olarrikatzea, euskarak bere eskubidea duela ozen esatea, zarean. Eta hori zarean eta zarearen bitartez lortu daitekeen edo bitxi daitekeen esparru guztietara. Eta izan ere igaz ipin eginen, helburu bezala gutxienez 5 milioi personatara iritsiko ginela, gure oihartzunarekin eta pasatu gure kalkulenara. Eta hori baino gehiago lortu. Bueno, hori hor dago. Baina denok dakigu oihartzunarekin eta egun bakar batekin ez dugula sortu ere egiten, ez da, nazioarteko egun asko egin beharko genitela edo egunero bihurtu beharko genuke izan ere euskara nazioarteko testu inguruan egoteko egunero egoteko eskubidea du. Eta, bueno, igaz egin genuen bezala aurten ere beste edizio berri bat, aurtengoan gainera, bueno, ipini dugu, enezaria lehen da biziko aldiz, aldarritatu genuen ere, instituzionalizatu genuen igaz, eta aurten izan da lehen da biziko edizioa, datorren honetan izango da zera, egingo da publiko zeinek irabazi duen aurtengoko, eta esan behar da, zera guztietatik, zentro guztietatik, bentsatzen dizkigula eskabideak, hautagaiak sari honetarako, maila ikaragarria, meritua zeno daukatela berdina, eta ikusiko dugu nola jarraitzen dugun honekin. Nik uste dut, lako egunak direla importanteak, baina gero mintza praktikan egunerokotasuna eta eguneroko alegina behar dugula. Saria, orain txepatu duzu, Benito Elkunderekin egindako kolaborazio bat bestetik, badirudi aurten, indartsu da horrela, ez da, nazioarteko guna. Bueno, guk Benito eskatu genuen igaz egitea, Nestor Basterretxearekin batera. Nestor Basterretxeak parte hartu zuen ikaskuntza antolatzeko lehen biziko egunean, Buenos Airesen 1949an. Bera hartuta, azizateko lehen biziko horretzeko ematen ari zela. Igaz gogora genion hau, berak begionez ikusi zuen egun honetarako, ospakizun honetarako logo bat egitea. Logo horri gehitu nahi izan genio musika, jo genuen Benitoren gana, Benitoko hartu zuen ideia, baina berandu ibili gintzen, eta aurten gorako utzi zuen. Eta aurten hori izan da gure ekarpen, eta momentu honetan izan dezaketzen, zarean ipini genuenetik, milaka eta milaka sartu direla abestea jaisteko, eta horrek esan nahi du, asmatu egin dugula, ikustu dute horrekin, eta beste aukera bat dela, munduan zehar eta internet bitartez euskararen presentziare ipintzeko. Hemen, gauzatxo bat, Euskal Herrian, nik izango nuke, azken urteotan egia da, ospakizuna, Euskaren egunaren ospakizuna igotzen ari dela, eta, bueno, azken urte, instituzionaletik,
elkarte ezberdinen aldetik, eta hor badagoela nolabaiteko bultzada bat, eta eguna boskatuko egin bat, ezta. Baina Euskal Etxeen kasuan, eta atzerrian, Euskal Etxe kasuan urteak eta urteak eta urteak daramatzutela Euskararen eguna ospatzen egozen. Beraientzat, benetan egutegian zera markatu daukaten egun bat da, eta oso era desberdinetan, batzutan, afari batekin igualnek izango da ospatzeko, beste batzutan urtean zarra egin dituzten lanaren aurrelanak aurkezteko eta izango da. Eta, kuriosoa, eta hau bitxikeria gatik esaten dut, Ipar Ameriketan, ospatzen duten, Ipar Ameriketan ere, ia zazikiren Euskararen eguna ospatzen, nabo bezala esan nahi nuke, baina beraiek ez dute abenduaren hiruan ospatzen. Beraiek, Ipar Ameriketan, egutegia, beren ritmoa eta beste sistema bada, eta bereintzat abenduaren hirua oso data aldrebesa da, berei bizteko, eta horren, Ipar Ameriketan leku batean ospatzen dute demagun. Euskal Klub bakoitzak gehiago dut, boizen bazaritxo bat egin dute, baina modu zelan, instituzionean leku batean egiten dute, orduan, beraiek San Franciscoen elkartzen baldin badira zate bat ergorten, aprobetzatzen dute horlako biltzen diren horlako zera bat, ospatzeko, eta egiat, otzailaren 17 ospatu zuten Euskararen eguna Ipar Ameriketan. Eta aurten ere, ez dut erain abenduaren dituan, ez dut iniziatiba partikularra izan ez dut baina, aurten ere otsailean ospatuko dute, eta hor biltzen dira denak, asmoa da, Txinon Kalifornian egiteko, horre euskaldun asko dago inguru horretan, horrein dikan dazarekin, zabantzaren baldin badago ere. Baina, bitxia bat ere egizatzen dute, guk euskaren eguna ospatuko dugu, baina ospatu behar dugu biltzeko aukera dagoenean eta ondo datorki egunean, eta bendiaren gure fotozela da txapa ba. Hain sustraitua dagoen, zera, pasatzen dizkezatzen duena, zeta baterako euskaltaleak da, zera, Buenos Aireseko kalderik importantenetakoa, horretan, 53an sortu zen, eta orduan ikari da, euskararekin, gora eta bera, eta beraien elkartearen zera, lehendabiziko artikuluan, burua bezala, pinten du, 53an, pinten du, irakutzen egin, conmemorar anualmente el Día del Euskera, el Día de San Francisco Javier, que la Sociedad de Estudios Vascos ha organizado para todo el orbe. Hori, estatutuetan, pinten du. Eta horregatik, 85an ere, 85an okerez banago, lehendabiziko kongresu homen egiten denean, Euskal Giza Kaldean esan lehendabizikoan. Planteatzen denean, Eusko Jaurlaritza planteatzen duenean, egin behar zera nazioarteko egun bat, zenbait euskaletxe, esaten dut, ez du, arredura falten dut, ez du, baina hori ja egin dago. Euskaletek egin dago, zertara gatoz egin hortara. Zentzu batzuetan esan ezekotza abantaia. Baina hemen egonda, atorria, hemen egonda urte batzutan, ez da horren oiartzen izan, ez da ospakizun ofiziali gehin horri batean, ez da. Baina, bai kanpoan, lehen izan enten da, eta honek ez da, zesmarik zela, Euskal Taleak, Mar del Plata andala, Uruguay andala, Euskaren egunak egun seinalatu izan da, eta gugea berriak horretan. Zorkizuna zitze egiteko garaian zer esan dezakegu? Nik uste hemenka saltzen diren egitasmoei eta, ez norabide gutxienez norabide horretan dazen nenean lagundu, heldu eta sustatu egin behar direla, eta honetan, nik etorkizunari begira, oso bi arlo desberdin direla, batetik unibertsitateak eta unibertsitate munduan izan dezaken bilakaera, eta, oraindik, eta horretan ere, horretan pekin horretan ikusi handia dauka, eta baita ere berkan gauden gizabalia bidekin, askotan irakatu daten libidali behar baldin bada kosteak ikaragarritu egiten ditu, eta bertako baldin bada asko merkatu, baina bat ala hori idea ez euskak gizataldetik edo kapsula horretatik mundura ateratze alegin egin, eta gero bestetik ikuste euskal etxetan eta orain arte garatudan programa hori batetik horren balaratze egin beharko da datorren urtean eta horren urtetarako proposamena egin beharko da, baina nire iritziz klabea da aurrera begira, gizabaliabideak eta trebatu diren herrialdetan, nolabait euskaletxeetan ere transversalidadera jotzea, euskalet dadila izan jarduera vertikal bat danka bezala edo pelota bezala, baizik eta
euskal etxeko eremutarlo guztietara zabaldu behar dela, ez eta hor, euskarak izan behar dela txapela edo uritakoa, eta zian dantzak abitzen dela, musak abitzen dela, klaseak abitzen direla, eta, jadera euskal duten, euskal transversalidadera edo beste... Abantaila bat badaukagu musaren aurrian, izan ere musa ezin daiteke internetetik jolastu bintzake keinuak eta ez dut zituzen, eta gaur egun interneten bitartez eta teknologia berri bitartez benetako elkarrezketa, benetako solasaldiak, ertz askotako solasaldiak edo kide askotako solasaldiak oso dituzketa. Eta harremanak ere bizitu egin dira, eta piztu egin dira, eta nik aldortik nik itxerokentxu. Asko sobetitu zen duen momentu enten, zera? Egoera, horrein dela amagos bat baina, egin dela, amagos urte, erlena biziko buelta egin noenean, osea, euskaletetan ikusi nuen burua, edo gaur egunekoa, nire dut irabazten, joan garela. Azulariak irabazten, eta nire dut baina, gaztelua, izan ere, egin irakasle eta zizkibirazki gehienok gazteak izango dira, eta ez lehen bezala. Lehen ziren hemen joan dako, eta erako formaziorik gabe, eta joan gara hortik aneko zut, zizera pentsuko dako. Bueno, denbora gortu zaigu, eskarrak eman biloi, Jose Francisco Sinfonik baratuko dugu, abeko arduraduna, euskara munduan programaren arduraduna eta abeko kidea, horrela bai, eta Jose Mari Berez den eta eskerrik asko biai, buran arte. Joan baino lehen, Benito Lertxundi eta Eusko Ikaskuntzaren arteko kolaborazioa gogoratu nahiko genuke. Xehetasunak Jon Martizak ekarri berdizkigu. Tertulian aipatu dugun bezala, bihar, abenduak 3, euskararen nazioarteko eguna izango da. Eusko Ikaskuntzaren eskabideari helduz, Benito Lertxundik abesti bat sortu du ospakizun honetarako. Abestien bidez, mundu guztiko euskaldun eta euskaltzaleak euskararekin bat egitea gonbidatu nahi ditu Eusko Ikaskuntzak. Ahaztu baino lehen, abestia entzuteko eta jaisteko, zein bideoa ikusteko, Eusko Ikaskuntzaren webgune desberdinetatik egin daiteke. Eta bada ez bada ere koratuko dugu, zerentxe bertan, Jonek aipatu du Eusko Ikaskuntzaren webgunea, irubebikoitz.euskogidoikaskuntza.org irubebikoitz.euskogidoikaskuntza.org Eta horren bai, bagoaz, datorren aste arte, noski, Benitoren eskuetan usten zituztegu. Eskerrik asko gurekin zaregatik, datorren aste arte. Euskara, giza ondare, komunikazio eta batasunerako tresna. Elkar ulertu eta giza helburu gorenera heltzeko beharrezko baliabidea. Hizkuntza beremutzen du animalia eta gizon bilakatzea. Berak bideratzen elkar laguntza giza mailan gauzateko. Zentzu horretan egatzen da herri bakoitzaren beharreta. Hizkuntza izkidu lehiala da. Non kondairan zehar, herri baten baldintza sozialak izalatzen dira. Hizkuntza jakinarazten dio belaunaldi bakoitzari, oinarrizko kultura guztia. Bere hizkuntzarekin hausi duen herriak, tradizioa gorrautzen eta anima eteritzen. Hizkuntzak bere baitan, herri baten mundu olertzeko eragorrezen du, herritarrek hitz egiten dutenean. Euskara, gure hizkuntza, giza ondarea da.